isiltasun duen emandik jarrikena. Isiltasun bat horra, bezdur hori. Inoretzen ikusten kanpoan, ni lehio eta behitzen duen eta gehiuzik itzarita zeuden, eta zain, babesa, ozerrak behar nuen, eta sentitu ditzen momentu hartan, ez zain, animali bat, matari ematen den bezala. Ni bat egin, txiki dugun haute, ez da izan baten baino, hoxe bizdur horrekin, da, goizu horretan dira horretan txe, korpek eta jaso ditu, eta gero esaldi bat egin buga eramantzun eta esan zuen, baina entorsoa zerat kontrakosa. Konturatu izen, zerretek esan zuen, eta horretunen, Amparo, arregoatak elkarri iman duzen torosa sartu, eta etxe esailerako barren batzutan ezkerreko besoa eskurri gotu, eta esan ziren, atxaldu lau eta niri gordu batez zu pasako zen, eta erantzun nago zo, honi, eta ari. Eta hati boso minutu hasi nintzen Amparoen sekulako garasi nintzen, sekulako, bezdu gara. Eta momentu horretan, burura etorri zitzen handi izen, emakume hau txikitzen egitzen egin, ez da eskubide, hiru idei hori eta ez beste deus egin, oso garbi zuten hau, txikitzen nahi die, hiltzen nahi die, eta ez da eskubide. Baina ez da gazte izan hati, komisioan gati, egin esan egitzen, gogitu egitzen, bestalde UFD indartu, sutu, ez da eskubide eta sutu. Eta da xerko izan ezala orduro bate hartu, eta galdera egin hasi, nik ez da deus esaten du, nik inorrez non salatu nahi, ez da deus, eta ez da deus. Eta hori jasitzen estadoa, egin arnasa ezin hartuz ez. Eta alago baten, nik ez da muñeka esperatzen, ziurtatu, baina esan zu, ez den nahi egin, horrela ongi ikusten zen, bale. Eta bainerago biden, arago baten geldilu, basilu baten, eta ezkerrera, sortan edo bajera giseko ate bate eriki, eta esan ziren, karriera esko bat edatu, bainera. Begiratu nun, eta ikusten nun bat eixo. Bila bisa bezala ez gehi guzen. Baina zu hilda zegoa. Izteiko norte galduta zegoa nortura gauzer, hilda baitzitzen. Eta oman egin zen, hildatu. Egi esan, hildatu, aztegi kontaktako karrera gauzer, eta ez da eskubide izaten dugu. Eta hori baina, lehenbizi largo hori jarri, hankak animali bete ezala estu lotu, eta gero esku horrik bizkarren atzekatu. Eta betikako grabatuta egin dago da, zigilu guen. Zigile, loitue, lokaztue, usten due, ez da inola zer esan edo. Eta ikusi ditu hori narantzen zara eta platan zara, eta edo persona kalkarra ikusi ditu. Horrexe, atzabarka zokatzeko modun kalkarra ikusi. Hamzerda, horrexe. Eta handik aurra bago ditu barrena. Eta esaten ziren, cuando era esa carta, la otra hermana, itxotzen hasten zinen bat, zein behar zinen, beso agorra. Y deusez, berriz, bera. Deusez, bera. Zenbat aldiz, batetak, egoeretan kontatzea zen, izan duten, ez da posiblez. Eta horrexe, deusezan, handik atera, eta barra zinguratuta negoa da, batek esan zure, esapik gauzen etoros, eta orduan egin esan dut nintzen, hau ez esan dugu. Baina segurazki ordueko apara eskutat joantzen ziren, alarma guzi, gorri guzi biztu ziren, eta hortxe bukatu zuen ere. Eta baita orduan ere, guainako eta orduko bigotea, izan kuartele eman zuen, apara anai bat eman zuen, eta bera esan dut, eskurizko zaraparta esumatu zuela kuartele, eta segurazki izan zen ja, zuzerea, zera bat zuen. Ibileko hospitalatea. Hau xe bizko bat, hola indezareten perrelako ez. Eta gero, ondoren, abesatu amarkadak, hau xixi eman duzuna. Eta nik esaten niro, Amparo familia ezin dugu kontatu, bere bikote ezin dugu kontatu. Hau kontatzen hasten baina menez, hau sufritu, diarriak ezin dugu kontatu. Etxe bikotea eta hoxe jende gutxi. Eta azkeneko urteotan, pixko atola jende, zer jende, gau mil eta hola ez,
eta gero testigatzen jaure baita ere bideo baten bitez, pagoki. Eta goratzen naiz oso ondi aurretik irakurritan nahi da, eguneko 70 testigantza pako horren bat, nahak ez lertuko horretzen dira. Testigantza egin nintzen, lasai, eta esatu, ez da posible, niz nahi sartzen egin eta barretan zebatzen da. Eta gero bako pixoat ezaututa, bere behira zorrotzoi eta galderan ikeko modu eta bata beste, aragoaten euria esatzen atxegertu nintzen da, bera testigu da. Eta hori, tortura gainen esan da, xaldera ipatu da, tortura ezautu du frankismo garaien, eta ezautu du frankismo ondoren. Iruditan ezortzetik onako sasi demokrazia ipatu du Josu, izai diktadura zuhile edo nora ipatu ez. Eta gero, impunitate osoa izan da. Torturatzaile impunitate osoa zen fiskalan partetik babesa jasotzen zuen, foresen partetik babesa jasotzen zuen, Grande Marlaska eta Garzon eta kompainie eaten abaz egiten soa zer asatzen izan kuarteletan, anetzegoan grabaretek, zegoan deusen euski. Eta karon kasuan, karon kasuan jara, itxera bat, mundu guzik ezautzen duen. Mundu guzik ezautzen argazki hori, eta gertatu zen bitxigiri bat, eta ospitalea sartu ziren, garai hartan, patxitzabal eta lehitzarra izan, eta abogatu izan, eta baitaren atzekaldean daun jaben, eta jaben hau zen, papera sektoreko presidente egintzuna, eta hau zen bokala. Eta hori bera presidente izatek sektore hortakoa, sartu zen, merrikantzar ospitalea, eta guarda zibinek onbide suiatu. Zerratik esan zuen, ez duen esez, behagin asuntu personala dut, eta utziko zerin guke bizkar behagin joien. Eta beste baitza esan, eta orduan eta zion jaben honek argazki, eta gero zabaldu ziren puntu dira, eta zaintzak mundu soeta. Zori horrez eta zoritxarrez, argazki hori aterritzen. Eta hortxetan gaude, gu baina Josu gure gana urbizu zuen, eta eskerra eman ez du berai, eta berare guri genuen plataforma goldatu, plataforma guri didei. Bere atin espazen guk ezin pauso hau emanen, aldatetik berak animatu, eta beste atetik baitza mani juragoz, eta egia da baita ere, hainbeste urte pasatu eta jendea zaken izan, eta ulertzeko oso gorra da. Eta hori hori gertatzen nahi zeguna, bai edita, bai eri, komunikabideen aurren, eta edo eman zure erregatu irazo, kontak izun egin jazo, eta berriz dena berri egitu eta bizeta egit, lehenguren lehizen bertan. Batzo zen, tortura duguna, errako ondan, jarritazoan bainera bat, eta persona bat, eta hostia esan hau ni naiz, bapaten horrexi, neure betxi duzu, neure duzu, horra da. Edo ikusten zu pintada bat non nahi, eta zeratzen dut aznuga, hostia, aznuga laguntza da. Marna mutxik izizu, eta telebizan ikusten bali batzu garramaten aitortza edo dena dela, barrenak mutxik izizu, goitzako erraxena zen, txiligion, pasa zen, bugatu da, baina ez, guk sabletu izartuko, eta hemen ipatu da, Argentinako gaiatu zen, honen estraizia eskatuta da musikazena, berri sartu egin zalak eta Tolosako egitegian, eta eskertzekoa da, jendea, eta guri askotan tokatu zaigu jende babesa ematea, baina nik orduan konturatu nintzen, zu babesa beste jenden hartzezunen, ze bali da duen, ez? Eta ez dakit, beste gauza esan dizke, baina ironera Venezuela beretan